Enpresoi, gizartearen zati bat garelako eta gizartearen parte garelako badagokigu gizartearekiko erantzukizunez jokatzea eta arduraz jokatzea. Eta kooperatiba garelako ere badagokigu gure balio erantziaren zati bat gizartera bideratzea. Baina emunen hori baino haratago joan nahi dugu, gure izaeragatik eta gure gizartearekiko inplikazioarengatik. Emuneko misioan jasota daukagu Euskararen normalizazioan eta Euskal Herriaren garapenean ekarpena egin dugula. Eta horretarako egunerokoan ekarpen hori egiteko bidea jartzen ditugu. Eta hori zergatik, sinisten dugulako justizia sozialean, aukera berdintasunean eta gizartea iraunkor baten. Emunen gizartearen eraldaketa prozesuan aktiboki parte hartu nahi dugu. Eta horretarako batetik gure zerbitzua dauzkagu, gure zerbitzuak gizartearen behar sozialei erantzuteko bideratuta daude. Beste batetik, beste eragile batzukin ere elkarlanean aritzen gara, beti ere gure balioekin bat egiten dutenekin. Eta esango nuke ere, ikuspegi kooperatibo horretatik emunkideak ahalduntzeko eta emunkideen parte hartzea bideratzeko bidea jartzen ditugula, ezta? Eta horretarako oso importantea da gure lana, ezta? Gure lanaren izaerak berak asko asetzen gaitxu, konturatzen garelako gizarteari ekarpen garrantzitsu bat egiten ari garela. Eta hori garriten da, ezta? Eta esango nuke gure jentia, emunkideak garela pertsona konprometituak eta garela pertsona erantzuliak, bai lanian eta bai lanetik kanpo ere bai.